Kaixo, Antonio Casado Darrutxa naiz, balioen filosofia eta gizarte antropologia saileko ikerlaria Euskal Herriko Unibertsitatean. Ongi etorri ikastaro ireki honetara, justizia eta eskubideak 21. mendean. Alba Garmendia Castaños doktorerekin batera prestatu duguna. Bideo honetan, zer, nola eta zertarako ikasiko dugun aurkeztuko dizut. Alegia, zeintzuk dira jorratuko ditugun edukiak edo gaiak, nola antolatzen da ikasketa prozesua eta bidean zehar ze emaitzak eskuratzea espero dezakegu. Filosofiatik abiatuko gara, gizartean zein gizabanakoan aldaketak eragiteko asmoz. Justizia eta eskubideak ez baitira soilik gai teorikoak, oso praktikoak baizik. Edukiak lotuta daude gatazka zehatz batekin, 21. mendean aktibatu dena, naiz eta haren erroak sakon eduki historian. Kasu horretan murgilduko gara, gaur egun justizia eta eskubideak zertan dautzan hobeto ulertzeko. 2016. urtean hasi zen Dakota Access Pipeline oliobidearen aurkako indigenen erresistentzia, Standing Rock erreserba indiarrean. Baina mugimendua globala da, eta hori argi geratzen da irakurriko dugun liburuan. Nik Estesen guri historia da etorkizuna. Kasua interpretatzeko, justizia teoria garaikideak erabiliko ditugu. Besteak beste, Martha Nussbaum, Michael Hart eta Tony Negriren lanak. Baina gutaz ere ari da indigena amerikarra, eta horregatik euskal filosofo baten lana ere erabiliko dugu. Pentsamendu kritikoa ez da hitzetan geratzen eta praktikara pasatzeko lehenengo pausuak emango ditugu metodologia eraginkor batekin. MITn garatutako U-teoria. Osagaiak aurkeztuta, nolako metodologiarekin kombinatuko ditugu. Ikastaroan batez ere irakurriko dugu. Nik Estesen liburua iaia osorik, baita berez sortu ditugun ikas materialak ere. Lehenengo edukiak justizia eta eskubide teorikoekin zerikusia du. Asko daude eskura, besteak beste John Rawlsena, Will Kimlickarena edo Martha Nussbaumena, guk aukeratuko duguna. Hemen mundu garaikidetik gertuago jarri nahi dugu begirada eta arazoak barrutik ulertu, ez urrunetik. Begirada gordina, arazoak ezkutatu gabe, baina itxaropentsua aldi berean. Horretarako idatzi ditugu gure 4 lezio, eta bakoitzak gutxi gorabehera 10 orrialde ditu. Harten eta Negriren 3 kontzeptu lotzen ditugu Estesek kontatzen duenarekin. Mundu garaikidean bizitza duen egoera prekarioa ikusten da bertan. Komuna den hori, lo komun, gaztelaniaz, the commons, ingelesez, indigenen borrokarekin lotuz. Imperioa erreproduzitzen duen bioboterea eta subjektibitate alternatiboak sortzen duen biopolitikarekin alderatuko dugu. Errealitatea eraldatzeko bada ere, errealetetik abiatzea gomendatzen zigun Jose Azurmendi irakasleak. Bertan dagoena analizatu eta interpretatu aukerak egiten hasi baino lehenago. Horregatik, 2. lezioan geratuko dugu jarrera etiko bat, nun arretaren eta irudimenaren bitartez, Joseren hitzetan, mito pixka bat, utopia apal bat eta mundua gure aurrean zabalik, ikusten saiatuko garen. Eraldaketa prozesuak ez dira egun batetik bestera burutzen, eta bidaian laguntzeko egitura jakin bat erabiliko dugu. U-teoria deritzona, komunitatean oinarritutako berrikuntza sustatu ahal izateko 5 mugimenduetan zehar. Baina historian ez dago determinismorik, etorkizuna ez dago idatzita. Historia beste aldetik kontatzeko mitoak eta bizioak duten indarra aztertuko dugu azken lezioan. Garatutako gaitasunek erresistentzia mugimenduetan zer eragin praktiko izan dezaketen ikusteko. Eta noski, ariketak ere egingo ditugu, irakurgaiak ulertu ditugun baieztatzeko. Lehenengo ariketa hautazkoa da, baina oso gomendagarria da interneten doan ikus daiteken Awake filma hori. Estesen liburua 6 atal nagusietan egituratuta dago, eta irakurria ahala, atal bakoitzean zein gaitasun agertzen diren identifikatzea da ariketen zeregina.
Zazpigarren ataleko konklusioen ulertze maila neurtzeko aukera anitzeko proba ere egin dezakegu. Hoiek noski ez dira matematika ariketak, etikan inoiz ez dago soluzio bakarra. Hausnarketa dute helburua. Dena den, autoebaluazio prozedurak atalean eskuragarri duzu proposamen bat zure emaitzak eta gureak aldera ditzazun. Jarduera praktikoetan laguntzeko tresna kaxa ere zabalik daukagu OpenCourseware honetan. Bertan, 7 bideo labur ikus ditzakezu. Hainbat eragileen artean auzolan gisa egin genituen U-teoriaren metodoak gurean eta euskaraz aplikatu ahal izateko. Gizartean zein norbanakoan aldaketak eraginez. Bi jarduera praktiko egiteko fitxak ere sortu ditugu. Helburuak dira bestearekiko enpatia eta entzumen gaitasuna lantzea. Eta egoera konplexu bat 3 dimentsiotan modelatzea, haren aldaketa dinamikak irudikatzeko asmoz. Beste 3 jarduera proposamenak dira, besterik gabe, hautazkoak. U-teorian aritua den lagun edo talde baten laguntza eskatzen dutelako. Eta taula honetan, hau oso garrantzitsua da, laburbiltzen da prozesu osoa. 15 aste, astean 4 orduko jarduera. Lehenengo astean, orientatu eta gero, 7 unitatetan dago banatuta bidaia. Unitate bakoitzean, zer egingo dugu? Bada, bideo laburra ikusi, 10 orrialdeko liburu atala irakurri, 10 orrialdeko lezioa, edo Jose Azurmendiren pasartea irakurri, eta autobaloazerako ariketa edo praktika egin. Hori guztia eginezkero, hainbat emaitza espero dugu. Euskal Herriko Unibertsitateak zeharkako gaitasunen bere katalogo propioa egin du, eta hor 2 hauetan jarriko dugu arreta. Pentsamendu kritikoa eta gizarte berrikuntza. Pentsamendu kritikoa landuz, ikastaro honetan Standing Rocken gatazkaren azpian dagoena arazoa identifikatu ahalko dugu, eta erantzuna edo erantzunak emateko hainbat bide aztertu. Eta erantzun berritzailea izan behar du. Orain arteko jokabideek ekidin nahi dugun egoera bera ekarri digutelako. Ezina ekinez egin ahal izan da batzuetan, eta ikastaro honetan saiatuko gara jarrera positibo batetik etorkizuna eraikitzen. Bidean laguntza eman digun guztioi eskertu nahi diegu, baita zuri ere honaino iristeagatik. Ikastaroari buruzko zure zalantzak argitzeko, nire e-posta helbidea antonio.casado@ehu.eus da. Bidaia hori.